Europako batzordeak neurri gogorrak iragarri berri ditu kutsadura isurketak jaisteko. Neurriek modu zuzenean autogintza industriari eragingo diote. Auto berriek CO2 isuriak 130% jaitsi beharko baitituzte 12 urteko epean. Isurketak murrizteko autoen pisua txikitzea neurri eraginkorra izan daiteke. Zenbat eta arinagoak izan, potentzia txikiagoko motorrak behar dituzte, eta kontsumo ere jaitsi egiten da. Automobilgintzaren azken urteetako joera aldiz kontrakoa izan da. Autoek gero eta pisu handiagoa dute. Segurtasuna eta erosotasuna eskaintzen dituzten gailuekin hornitzen dituzte ibilgailuak, eta ondorioz geroz eta pisu handiagoa dute. Erabiltzaileek gainera auto handiak eskatzen dituzte. Eta jakina, tamainarekin batera, pisuak ere gora egiten du. Pisuaren espirala haustea da, gaur egun, automobilgintzaren erronka nagusietako bat. Eta erronka horri erantzuteko, aluminioaren aldeko apustua egiten ari dira ekoizleak. Edo nola ere, material hori bakarrik gama altuko autoetan erabiltzen da. Eta gehien bat, altzairuzkoak izaten segitzen dute karrozerietako segurtasun egitura gogorrenek. Ekoizpen produkzio behar berriei erantzuteko prestatzen ari da automobilgintzaren industria. Hemen prentsak egiten dituzu, ezta? Bai, hemen planta hontan egiten ditu tamaina ertaineko prentza guretzat, nahiko handia dira. Ertaina, hau ezakit, tamaina ertaina betzat dezu pieza honek. Bai, orokorrian automobil negozioan egiten duna da pieza konformatzeko instalazioak, eta instalazio horren oinarria da prentsa, ez? Prentsa da, zanpatuz, material bati forma ematen dion gailu bat, makina bat, ezta? Era simplean esateko. Bai, izan lehike akzionamentu hidraulikoa edo mekanikoa dukena, kasu honetan mekanikoa izango litzake, ez? Eta prentsa mekaniko horretan, orgari edo karruai movimentu emote jauena, da pieza hau, Pieza hau daraman makinak ere handia izan behar, ezta? Zenbaterainoko makinak prentsak egin dituzue? Mekanikotan esain 4.000 toneladako prentzia izan dela hundixena, 7 metroko trokela sartzeko aukerakin. Automoziorako, gehien bat. Bai, itxasontzi gintzarako edo, esan gendula Zamudioko plantan, prentza hidraulikoa 12.000 tonelada. Itxasontzi gintzan eta ze pieza egiten ditu horrek? Zan submarino baten gorputza konformatzeko. Hemen ja prentsa lanean ikusten dugu, ezta? Frogak egiten. Prentsa banaketa egingo bageno, ze mota aipatuko genituzke. Komentau guk egiten dula 190 automobilgintzarako, eta automobilgintzarako egiten dut prentsak dira bai hidrauliko eta bai mekanikoak, eta prozesuak izango da mozteko edo blankinak, adudan bezala, edo forjako prozesutarako, hor aldemenien dukun beste prentsa hori bezala, edo hotzean estanpatzeko edo piezak ateratzeko piezak, bai aluminioan edo bai altzairuan, berotan estanpatzeko piezak, eta baita plastiko edo konpositeak fabrikatzeko. Altzairuari berotan forma ematen zaio, eta hurrengo erronka aluminioa berotan. Baina altzairua berotan zergatik? Erresistentzia isotzeko, piesen erresistentzia isotzeko, gaur egun gero eta gehiago erabiltzen da berotako altzairua. Formatu berotzen da 900 gradura gutxi gora bera, eta enbutitzen dagoen bitartean. Enbutitu zer da? Deformatzen da bitartean, pieza konformatzen da bitartean, ostu egiten da oso bizkor, orduan hor piezan egitura aldaketa bat gertatzen da, eta pieza esaten dut templau egin dela, ez? Oso gogortasuna handixia lortzen dago, prozesu horrekin.
Eta horren abantaila da, alde batetik gu babesteko abantaila bada, kotxean barruan, eta bestaldetik espesore gutxiagoko piezak erabili daitezke, eta beraz, automobila arinagoa da. Eta kontsumoa ere murriztu egiten da. Eta hurrengo erronka hori bera lortzea, baina aluminioarekin. Zergatik da zaila aluminioarekin gauza bera lortzea? Esan ginke aluminioa berez dela errezistentzia altukoa, eta horregatik... Eta arina. Eta arina, ez? Dentsitatea altzairuan 3 bat dauka, ez? Orduan, berez da gogorra edo berez da erresistentzia, orduan deformatzeko ez da erreza, ez? Ezin da deformatu, edo pieza komplexuak edo forma komplexua dauzken piezak ezin dira egin berez gogorra den aluminio horrekin. Automobilgintzak behar dituen pieza hori. Aluminioan prozesu horrek ze ondorio dituen, horretarako unibertsitatearekin elkarlana, ez da? Bai, hor lehen esan bezala prozesu berri bat da, orduan guk azkenean gure helburua instalazio gehiagia da, merkatuan hori saltzeko, baina hor tarteko pausua da prozesu horrek materialean nola eragiten daben ezagutzia, ez? Orduan materiala karakterizatzia prozesuko aldagi ezberdinen arabera. Ezagutza, azkenan, ez da? Eta zuek ezagutza hori gero makina bihurtuko duzue. Hor eta eskolan edo unibertsitatean lana da ezagutza hori sortzea edo karakterizatzea materialen konportamentua, eta behin hori jakinda gero gure lana izango litzake hor lortzen den informazioarekin instalazioko elementu ezberdinak dimentsionatu eta diseinatu azkenean instalazio guztia prentsa bat eskuragarri, eta prentsa berri bat. Prentsa, labea eta bere inguruko makina guztiak. Mondragon Unibertsitateko laborategi honetan, erresistentzia handiko aluminioa berotan estanpatzeko prozesua ikertzen ari dira. Fagor Arrasatek eta Mondragon Unibertsitateak elkarlanean abian jarri dute ikerketa. Aurreko proiektu baten ikusi genuen, altzairuan konformaketa berotan egiten diren pieza batzuk aluminian egin ezkero edukiko genituzkela murrizketa bat pisuan, gehienez 40%koa edo hola. Orduan, pisu hori murrizteko oso garrantzitsua izan daiteke aluminioak erabiltzea holako piezetan. Autoetako bidaiari lekuaren babespiezak erresistentzia handiko aluminioarekin eraikitzeko gai izatea da helburua. Eta jakina, horrela, automobilgintzaren industriak duen produktibitate handiko eskaerari erantzutea. Horretarako simulagailu bat eraiki dute. Temperatura eta denborak kontrolatzeko aukera ematen die sistemak. Aluminiozko pieza labean sartu eta 500 gradutara berotu behar da. Labetik prentxarako bidea ere simulatzen dute. Instalazio simplifikatu bat bezala, txikia, non simulatu dezakegun labean beroketa, non kontrolatu ditzen dugun temperatura eta denbora, gero labetik prentxarako mugimendua baita, horko denbora hori kontrolatu dezakegu, ikusteko bizkorregi ez dela osten eta horrek materialai afektatu ez ditzaion, eta gero ikustegu trokelean sartzen denean eta nola osten den, nola tenplatzen dugun materiala. Aluminio familia ezberdinak daude. Ikerketa honetan erabiltzen ari diren aluminioa tratamendu termikoarekin gogortu egiten da, eta oso erresistentzia altuak lortzen dituzte. Material hori erresistentzia altuakin konformatu izan nahiko bagenu ezingo genuke. Oso gogorra dalako eta gainera bizkor apurtzen dalako. Orduan, berotan konformatzen dugu bigun dagola, eta gero tratamenduakin asko gortutzen da. Materialari gogortzeko egin behar zaion tratamenduaren eta produktibitatearen arteko oreka egokia aurkitzea da ikerketaren gakoetako bat. Produkzio denborak ahalik eta txikienak izan behar dute. Simulagailuan konformatutako piezen gogortasuna eta erresistentzia parametro biak neurtu eta zehaztu behar dituzte. Tratatutako materialak ere beharrezko ezaugarriak dituela zehaztu eta deskribatzea ezinbestekoa da. Ikerketaren azken emaitza produkzio sistema osoaren definizioa izango da.
instalazio dena. Labea nolako izan behar den ere definitzen laguntzen ari gara, baita mugimenduak limitatzen edo temperatura hori mantentzeko ze denbora dauzkaten, konformaketako denborak, zenbat denbora egon behar den trokela itxita. Mondragon Unibertsitateak erresistentzia altuko aluminioa berotan estanpatzeko prozesua definitu eta gero, Fagor Arrasatek sistema eraikitzeko helburua du. Mundu guztian, ikerketa talde ezberdinak helburu berarekin ari dira lanean. Helburu erdiestean, lehenak izatea, arrakastarako giltza izan daiteke.